Azaroak 10 elkartu ginean bezala ekitaldi berezi bat egin genuen, biktimen ingurun, gaino gehien bazan, heriotza jasan zuten pertsonen omenaldi bat egiteko, eta gaurkoan giza eskubideen urraketa oro salatzeko, eta Tolosan bizileun askok urraketa desberdinak jaso dituzte, bai mehatxuak, bai atxiloketak, bai torturak, urraketa guztiek salatzeko, eta foroak dauken helburua pixkat gizartean zabaltzeko. Guzti pertsona desberdinak, ikuspegi politiko desberdinen pertsonen arteko elkarrizketa posible dela adierazteko. Ez zertan azpimarratu nahi duzu, zer garrantzi nahi duzu gaurko honi? Gaurko gunean, pertsona askok, Tolosan, herritar askok, bere giza eskubideak salatu ikusi dituzte, eta herritar askok ez ditugu salatu urraketa horiek, ez ditugu behar zuten babesik eman, batzuk baztertuak egon dira, beste batzuk bai izan dute babesa, baina ez guzti gordun urraketa jaso izan dituzten bizilaun guztiri gure babesa adierazi nahi diogu. Herritarren babesa nahi duzu, herritarren parte hartzea. Nola do herritarren parte hartze hori zuen taldeari dagokionean? Bueno, gure taldeen lehen aipatuten bezala, alderdi politiko baino ikuspegi politiko desberdinetako ordezkari dauzkagu, nik uste Tolosa mailan dauden ikuspegi politiko desberdinak bertan gaudela, eta hor elkartzegean 12-15 lagunen arten, hortxe damazkioa urte desente elkartzen, eztabaidatzen, gai desberdinak aztertzen, sakontzen, eta aurten hasi gehia ekintza desberdinak egiten, eta etorkizunen asmoa daukagu. Gai hauek lantzen, sakontzen jarraitzeko, eta baita ere ekintza desberdinak antolatzeko, herritarren parte hartzea bultzatzeko. Estrenatokio bagian, pentsatzen izango zen duela urte batzuk, dagoeneko posible da, etorkizun aurrera begira, nola ikusten duzu, zein da zuen taldearen egiteko aurrera begira? Gehien bat, eztabaidatzen jarraitzea, hitz egiten jarraitzea, errelato bat egitea, bakoitzak bere ikuspegitikan, gertatu dian giza urraketa desberdinak, gertatu dian ekintzak salatu, eztabaidatu, eta herritarren artean zabaltzea posible deula, nahiz eta desberdin pentsatu, elkarrekin bizi. Ez deula lagunik izan barrik, baina bai bizi gaitezkela nahiz eta desberdin pentsatu elkarren artean.